dakizunez, eh, ordezkaritza zabala bat eh, gontzan jimen ostegunean e, Bartzelonan eh, diada ospatzeko. Eta hemen gaur zuen aurrean, ba, ordezkaritza horren, ba, ordezkaritza txikiago edo murritzago e, bat duzu zuen aurrean. E, nire ondoan, nire hau atzean momentu ontan, e, Alberto Eunamuntzaga, Asier Bega, eh, Jon Inarritu eta ni neu uiria. Jon Inarritu eta biok eh, plazatuko dugu EH Bilduk egiten duen irakurketa ekimen eh, berezi horretaz. Zeren esan behar da, aurten diadak eh, garaipen kutxo handi hartu duela, ez? Goratu behar da, diada berezi azala berez, eh, ospakizun historiko bat zalako, e, eh, mia malauan, izandako porrota ospatzen zen edo gogoratzen zen hobe esan da, hau da, porrot batetik abiatuta, egia esan, e, aurtengo diadak e, guztiz kontrako mezua zabaldu du, ez? Garaipen politiko baten mezua zabaldu du, e, inolako salantzarik ere, e, diadak eta ez bakarrikan Katalunia entzat, ba, Katalunia e, noski, baina baita ere gure herrietan erabakitzeko eskubide demokratikoa aldarrikatzen dugun ororentzat ere. Ostegunean Bartzenanoko kale nagusiak e, bete zitun giza uholdeak independentziarako bide katalanari bultzada ederra handia eman zion. Jende uholde horrek agerian utzi zuen VEaren indarra eta esan nahi sakona, boskatzeko borondadea irabazteko. Estatuaren itxikerien aurrean Kataluniako gizarteren gehiego zabal batek bere iritzia plazaratu nahi duela eta erabakitzeko pres dagola argi utzi du karriketan. Diadak beraz garaipen politiko eta soziala handia ekarri du. EH Bilduko ordezkaritzak e, aukera paregabe izan du, duadik ez, e, Kataluniako jendartearen aldarrikapenaren indarrea eta sakontasuna bizitzeko eta konpartitzeko, eta hortaz gain, noski, martxan dagoen prozesuarekiko gure konplizitatea eta gure babesu babesa erabatikoa adirazteko baitare. Orain, noski, berriro Euskal Herrian gaude, eta gure herriaren ere bide soberanista aldarrikatu nahi dugu. Guzion artean marraztu nahi dugun ibilbide horriaren arabera zeharkatuko dugun bidea hain zuzen ere. Ordua da, Euskal Herria erabakitzeko eskubidea duen errealitate politiko bat dala defendatzen dugunon artean, aleginak batu uditzagun burujabetzaren bidetik urratsak emateko eta Euskal gizartearen benetako borondadea gauzatzeko. Oinarrizko printzipio demokratikoen aldarrik ari gara. Horren aurrean, gurea ez den legediaren imposizioarekin eta mugekin aurkitzen gara noski demokrazia eta burujabetzaren bidea isteko egindako legeak hain zuzen ere. Espainiak, estatu bezala, errepresioa, pobrezia, kultura demokratiko eza eta etxipena besterik ez dizkigu eskatzen. Horregatik ez dute kontsultarik nahi. Ez Katalunia, ez hemen ere. Arazua beraz, estatua bera da, bere izaera frankista eta antidemokratikoa. Katalunian bezala, Euskal Herrian ere, prozesua gizartearen gehiengoaren borondadearekin egin behar da. Hori da, prozesua berari zilegalitasuna zile ematen diona. Indarrak metatzeko prozesu batetaz ari gara. Herriaren zilegalitasunean oinarrituta. Aldabakarrekoa eta soberanista. Katalunian bezala, atzera ezina bihurtu behar dugun prozesuaz ari gara. Erabakitzeko eskubidea ukatzea demokrazia berari bizkarra ematea da. Eta horren aurrean ez du balio beste aldera begiratzeak. Ez dute balio erdibideek eta alperrik da behin berriro pasientzia eskatzea. Estatuak ez du entzun nahi, ez du alternatibarik, ez du eskaintzarik gure herriaren tzat. Horregatik, ezingara akordiorik eta bide demokratikorik nahi ez duenaren zain gelditu. Kataluniari eta Euskal Herriari dagokionez, ardura gabekeriaz jokatzeaz gain, Euskal Gizartearen aurrean estatuak porrot egin du. Ez dauka zilegaditasunik, ez dauka iniziatiba politikorik, ez dauka herritarren naia bideratzeko borondaderik horregatik gero eta gehiago Katalunia eta Euskal Herriko gizarteak bizkarra ematen diote baitare erabakitzeko eskubidea ukatzen digun estatu horri. Estatu horrek ibilbide demokratikorik ez duelako. Horrelako estatu batekin ez dago zer eginik, beraz aukera bakarra dago gure bideariekin eta gure herria erabakitzeko urratsak eman. Hori da Euskal Herria nazio eta subjeto politiko bezala aitortzen dugunei, Euskal gizarteak eskatzen digunea momentu historiko honetan. Madrid eta Pariseko itxikerien aurrean, eldutasunez aritzea eta egoriko, egoera historiko honek eskatzen duen mailan erakustea. Gure herriak pairatzen duen etengabeko ukazioren aurrean, ez du balio atejoka ibiltzea. Jarrera eta erantzun irmoa argia behar da. Kataluniari esetz esatea, Euskal Herriari esetz esatea da eta ukazio horren aurrean herri honek erantzun eirmoa eman behar du. Euskal Herriari, burujabetzaren bidean aurrera pausuak emateko, gizarteren eskubide eta eskatasunaren defentsan oinarritutako eskaintza, egin diogu. Hori da, euskal jendarteak eskatzen digula momentu historiko honetan. Eta erantzun horren artikulazioan, burujabetzaren bidean urratxak emateko alik eta dostasun eta ekarpen zabalenak bildu behar dira. Inorin baim, inoren baimenik gabe, estatuaren zain egon gabe, gizartea entzuten, gure gizartea euskal jendartea entzuten, berarikin batera aukera berriak eraiki berditugu. Zeren eta Euskal Herriak behar duen burujabetza prozesuan EH bildutik lidergoa eta konpromesoa konpartitu nahi dugu autoeterminazio eskubidea defendatzen duten gainerako eragile politiko eta sozialekin. Alderdikerien lubakiak gain dituz estatuaren esetzaren aurrean erantzuna konpartitzeko, artikulatzeko, aktibatzeko eta indartzeko eta burujabetzaren bidean Euskal Herria gure gizartearen erabakien arabera egunez egun era, eraikitzeko gure prestutasuna eta konpromesoa plazaratu nahi dugu hemen.